Iker Mintegi laboralkuntza taldeko txirrindularia gaur mantendu du lidertza Euskaldun trofeoan eta gainera jardunaldi borobila zeren taldeak lortu du garaipena. Nola ikusi duzu gaurko lasterketa? Ondo, egia esan, hasieratik talde oso ondo egon da, korte guztietan presentzia izan dugu, lasterketa gogorra egiten saiatu gara, eta egia esan oso ondo bukaeran Nikolasek alde egin du ja igorako goikaldean, goatzen kontrolatzen ondo jun gara, eta berak irabazi du, nik laugarren postua eta lidertza mantentzen, oso ondo egia esan. Hoxe da, laugarren postu horiekin sendotu duzu lidertza, eta hurrengo lasterketan pixka bat lasaiago, ezta?